Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urriak 30, asteazkena, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Izai Bujandarekin egongo gara, ELA sindikatutik datorrena. Atzo, Nafarroako Parlamentuak 2025erako aurrekontuen akordioa hitzartu zuen, eta honetan zerbitzu publikoen hobekuntza kontuan hartzen ez dela salatu du ELA sindikatuak, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina, hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1928an, estralurtarren inbasio bat gertatzen ari zela zabaldu zuen irratian Orson Wellesek AEBtan, eta milakak sinetsi. Urte batzuk geroago, 1969an, Josu Murueta hil zuen tiroz polizia frankistak Erandion, kutsaduraren aurkako protesta batean. Egun berean, baina 1977an, lehen aldiz omendu ziren publikoki, 1936an Hernaniko hilerrian frankistek fusilatutako herritarrak. Eta bukatzeko, 1982an, Euskal Herriko Laborarien Batasuna sindikatua eratu zuten Ipar Euskal Herriko nekazariek. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, Artxibo Biluzia izeneko antzerkia egingo da Nafarroako Antzerki Eskolan, Iruñean. Juan Mari Torrealdai atxilotu zutenean, poliziak bere etxetik 100 dokumentu eraman zituen. Biluzik utzi ninduten, ez fisikoki bai intelektualki, kontatuko zuen beranduago. Artxibo Biluzia pieza sortzeko egun hartan utzik geratuko karpeta bat irudikatuko dute. Konferentzia performatiboa, dokumentu antzerkia eta umorea uztartuko dituen pieza eszenikoa da. Arratsaldeko 7etan Nafarroko Antzerki Eskolan, sarrerak eskuragai txarteldegian eta online. Larunbatean, alde batetik familiendako zinema egongo da Sanduzelaiko Zibiboxeko ekitaldi aretoan arratsaldeko 6etan. CD Supermaskoten Liga filma egongo da ikusgai. Beste alde batetik, Kondestable Zibiboxeko ekitaldi aretoan, Rekord Arte Olaiaren lorategia antzezlana egongo da 12 Udaberriko lehen eguna da, eta Olaia lorategira itzuli da. Huraxe nola bizi berritu den ikustera eta neguak utzitako arrastoak biltzera. Olaia, ordea, ez dago bakarrik. Lorategian oparo loratzen baitira belaunaldiz belaunaldi familiako emakumeek landatutako oroitzapenak. Bidaia bat izanen da absentzietan zehar eta denboraren joanean, agur esanez eta berriz ere topatuz gure haurtzaroko maskota, aitonamonak, gurasoak eta gure sustraiak. Egunez egun, urtez urte eta lorez lore beti gordetzen dugun udaberri berriaren gaineko itxaropena. Hau bukatu ondoren, ordu batak eta erdietan, Rekord Arte aurrendako jarduera didaktikoa egingo da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian gobernuak Bildurekin duen akordioak 1.055 euroko gutxieneko errenta bermatuko du. Neurriak 11.000 pentsiodun ingururi egingo die mesede. Kenkari fiskalaren bidez aplikatuko da eta 10 milioiko kostua izango du aurten. Gobernuak eta alderdi abertzaleak aurrekontu ituna txinatu dute. Argazki nagusian, irakasleak protestan hezkuntza departamentuaren aurrean. Titularrean, irakasleen grebari babes masiboa. 3.000 irakaslek baino gehiagok hezkuntza publikoaren kalitatea hobetzeko aldarria egin dute. Eskuineko berrietan, alde batetik, Aranguren errenta handiena duen 2.000 biztanletik gorako udalerria da. Beste alde batetik, Kongresuak Mozal legearen erreforma aintzat hartzea babestu du. Jarraian, Iruñeko hileta zerbitzuen 83,7 errausketa da. Ondoren, bizitzari iktus baten uzten dituen ondorioekin egiten diote aurre. Gainera, 7 desagertu dana ekialdetik eta penintsulako hegoaldetik igaro ondoren. Azkenik, gaur ekingo diote kopari, osasunak Txiklanan eta Kortesek Granadaren aurka.
Diario de Navarraren titular nagusian, Txibitek eta EH Bilduk Nafarroako aurrekontuen 6. ituna sinatu dute. Akordioaren arabera, abertzaleek 4,4 milioiko zuzenketak aurkeztu ahal izango dituzte. Maria Txibitek UPNren eskua baztertu izana deitoratu du Ibarrolak. Argazki nagusian, manifestarien eseraldia Nafarroako parlamentuaren ondoan, atzo Iruñean egindako 2 elkarretaritzetako batean. Titularrean, irakasleen pultsua. Nafarroako 2. greba egunak irakasleak indartuko ditu, Jimenok gogoan ardezala. Eskuineko berrietan, alde batetik, peinado epaileak beste 2 delitu egotzi dizkio Begoña Gomizi. Beste alde batetik, berrikuntzarik gabe ez dago etorkizunik, Nafarroako agroindustriarako gakoa. Jarraian, hilerrietan, Iruñean 83 errausteak dira, eta Tuteran 25. Goiko berrietan, batean, jauregi kabo bat salgai Elizondon. Bestean, Sebe Urrutia museoko jostuna. Azkenik, Osasuna eta Kortes 2 kopa desberdin. Gararen titular nagusian, EH Bilduk abstentzioarekin balioztatu ditu Txibiteren kontuak. 2025erako lurraldeko aurrekontuen onarpena bermatuko duen akordioa lortu dute EH Bilduk eta Nafarroako gobernuak. Argazki nagusian, Israelek Gazako zerrendan eraso egin eta ordu batzuetara oraingoan Beit Lehiako eraikin baten aurka. Titularrean, Israelek beste sarraski bat egin du eta palestinarrak 100 eguniz hiltzeko dinamika sendotu du. Ezkerrekoan, irakasleak berriz greban negoziazioen alde Nafarroan. Beheko berrietan, alde batetik argi berdea kongresuan Mozal legearen amaiera izapidetzeari. Beste alde batetik, Vatikanoak abusuak saihesteko txostena aurkeztu du. Jarraian, Urtzi Urrutikoetxearen erreportaia dugu. Udazkeneko eta kanpainako egunak estatuaren mugetan. Berriaren titular nagusian, Nafarroako gobernuak eta EH Bilduk aurrekontuetako akordioa hitzartu dute. Koalizio abertzaleak adierazi du hamarkada bat beteko dela UPNek eta eskuinak ez dituztela Nafarroako politika publikoak baldintzatzen. Argazki nagusian, sare publikoko grebalariak protestan atzo Iruñean, hezkuntza departamentuaren aitzinean. Titularrean, mobilizazio azkarra hezkuntza publikoan. Ikasturteko 2. greba eguna egin dute Nafarroan, mahai sektorialeko sindikatu guztiei deituta. Goiko berrian, Iban Zalduak eta Julen Ribasek Euskal Gatazka eta superheroiak uztartu dituzte komiki batean. Eskuineko berrietan, alde batetik, sarraski bat bestearen atzetik. Israelek gutxienez 153 palestinar hil ditu Gazan, ordu batzuen buruan. Beste alde batetik, hil eginda hilaren 17an Abanton lan istripua izan zuen behargina. Azkenik, turmenditsua izango dute gizonek eta luzeagoa emakumeek. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian aurrekontu akordioa sinatu dute Nafarroko gobernuak eta EH Bilduk. Hitzarmenak 1.035 euroko gutxieneko errenta bermatuko du, eta euskara, osasuna eta etxebizitza izanen ditu konpromiso estrategiko nagusi. 10. urtez jarraian, UPNek ez du batere eraginik izanen aurrekontuetan, urteroko legerik garrantzitsuenean. Eskuineko berrietan, goikoan Esteila sindikatuko Ane Apezetxearen hitzetan, pozik gaude atzoko mobilizazioaren arrakastarekin, baina kezkatuta aurrekontuetan ez gaituztelako aintzat hartu. Hezkuntza publikoko irakasleen haserrea agerian geratu zen atzo kalean. Goizean mobilizazio jendetsua izan zen eta arratsaldeko manifestazioan ere ez ziren oihuak faltan izan. Ikasturteko 2. greba eguna izan zuten sindikatuen batasunarekin. Ikastetxeetan aurreko greba egunean baino irakasle gehiago mobilizatu dira, adierazi du Esteila sindikatuko Ane Apezetxeak. Kezkatuta jaso genuen gobernuaren eta EH Bilduren arteko aurrekontuen gaineko akordioa ez baitator deus ere geuretzako, gaineratu du. Behekoan, Iruñeko hilerriko 10 hileta zerbitzutik 8 errausketak dira. 2023an Iruñeko San Jorge udal hilerrian 2.953 hileta zerbitzu egin ziren eta horietatik 2.455 erausketak izan ziren. Azken urteetako joeraren arabera geroz eta lurperatze gutxiago eta errausketa gehiago egiten dira. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, hodei ugari eta euria izango dugu, batez ere hegoaldean. Euria hegoaldetik iritsiko da eta batez ere Nafarroa eta Araba hegoaldean egingo du.
kostaldera nekazago iritsiko da. Zeruan hodeiak nagusituko dira, baina hodeitzak Kantauri isurialdean apur bat saretuago egongo da, batez ere arratsaldean. Gauean hodeiak gutxitu egingo dira lurralde osoan. Temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da Kantauri isurialdean eta hego ekialdekoa Araba eta Nafarroa hegoaldean. Ostegunean giro eguzkitsua Kantauri isurialdean, behe lainoekin eta behe hodei batzuekin hegoaldean. Arabako zenbait tokietan eta Nafarroa hegoaldean baliteke behe lainoa iraunkorra izatea eta horrez gain hodei gehiago espero dugu orokorrean. Ipar isurialdean giro eguzkitsua nagusituko da. Hego ekialdeko haizea ibiliko da eta temperatura maximoek gora egingo dute, batez ere Kantauri isurialdean. Euria egin lezake Nafarroa hegoaldean. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Izai Bujandarekin gaude, ELA sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ondo, esker. ELA sindikatutik eskatu zenuten aurrekontuetan, atera berri diren aurrekontuetan, zerbitzu publikoak kontuan izatea, ezta? Bai, urteak daramatzagu da zerbitzu publikoen kalitatearen aldeko aldarrikapenak egiten, mobilizazioak eta grebak, eta hortan dihardugu gaur arte, eta badirudi atzo publiko egin zen akordioaren ondoren jarraitu beharko dugula, baita ere datozen hilabete eta urteetan. Gure aldarrikapenak zerbitzu publikoen aldekoak dira, uste dugulako zerbitzu publikoak mantentzen dituzten eta aurrera eramaten dituzten langile publikoen baldintzek asko baldintzatzen dutela zerbitzu publikoen kalitatea, noski. Zerbitzu publikoen alde egin nahi baldin badugu ezinbestean langile publikoen baldintzak hobetu beharko dira. Eta azkeneko urtetan ikusi dugu behin-behinekotasunak gora izugarri egin duela zerbitzu publikoetan, eta erosalmenak bestalde bera egin duela azkeneko 15 urteetan oso modu nabarmenean. Orduan, badaude beste aldarrikapen asko honen inguruan ere, eta zerbitzu eta anbito bakoitzean aldarrikapenak ezberdinak dira, baina esan dezakegu ELAren bi puntu nagusiak edo zerbitzu publikoen defentsan horiek direla. KPI-aren araberako soldata igoerak eskatzea edo exigitzea eta aurreko urteetan galdutakoa berreskuratzea, eta behin-behinekotasun tasa 8% gutxienez jaistea, Europako justizia auzitegiak esan zuen bezala edo agindu zuen bezala. Eta zer egoeretan aurkitzen dira zerbitzu publikoak Nafarroan? Zerbitzu publikoak, Nafarroak badauka infrastruktura, eta badauzka medioak zerbitzu publikoak kalitatezkoak izateko eta unibertsalak izateko. Baina egia da baita ere, adi egon behar dugula zerbitzu publikoen gainbeherarik egon ez dadin. Honek ze esan nahi du, ezin diogula enpresa pribatuei aterik ireki osasun bidean eta osasun gintzan arazoa egon daiteke, eta dago, geroz eta jende gehiagok euren seguru pribatua hartzeutelako osasun bidean lista esperak luzeegiak direlako edo asko denbora luzeegi itxoin behar delako hartatua izateko. Orduan, holako egoerak badaude, geroz eta gehiago daude gainera, eta orduan sindikatuaren ELAren lehentasunetako bat da zerbitzu publikoen kalitatea defendatzea. Iruditzen zaigulako oinarrizkoa delako ongizate gizarteetarako, gizarte kohesionatu batetarako eta inorratzean ez uzteko. Orduan, osasun bidearen adibidea aipatu du, baina hezkuntzan esaterako atzo greba egun arrakastatsu bat izan zen, ikasturte honetan egin den bigarren greba eguna, eta badirudi gainera ez dela azkena izango, edo aurrekontuen akordio honekin behintzat ikus daiteke irakasleen aldarrikapenak ez direla entzun edo ez direla jaso,
Eta gainontzeko zerbitzu publikoetan baita ere aldarrikapenekin aurrera egiten dugu eta mobilizazioak eta grebak aurrera eramaten ditugu, ikusten dugulako oso egoera prekarioan dauden langileak direla batzuk, esaterako erresidentzietako langileak edo ezgaitasuneko enpresetan dituten langileak edo esku hartze sozialean. Hemen zerbitzu publikoen egoeraz hitz egiten dugunean, hasieran hitz egin behar dugu badirela batzuk administrazioak berak kudeatzen dituenak, osasunbidea eta hezkuntza esaterako, hezkuntza publikoa, baina badaude beste zerbitzu publiko batzuk, eta residentzien adibidea aipatzen nuen, hau kudeaketa pribatua dela, administrazioak adjudikazio bitartez enpresa pribatuei ematen die kudeaketa edo hola dago antolatua, enpresa externo batzuk, batzutan putre funtsak direnak, sartzen dira zaintzen zerbitzu hau eskaintzera eta horrek eramaten du askotan langileak oso egoera prekarioan egotea. Hombre, pentsatzen dugu enpresa pribatua sartzen direnean eta putre funtsak sartzen direnean zerbitzu hau eskaintzera ez dela zerbitzu hori eman nahi dutelako, baizik eta etekin ekonomikoa atera nahi dutelako. Eta etekin ekonomiko hori batzutan da zerbitzuaren kalitatearen kaltetan eta askotan, gehienetan edo beti da baita ere langileen baldintzen kaltetan. Orduan, zerbitzu publikoen egoera zein den ikusteko, agian ikusi behar dugu zerbitzu horietako langileak nola dauden, eta orduan ikusten dugu oraintxe bertan mobilizazio ugari daudela edo egon direla sektore gehienetan. Egon da hezkuntza publikoan eta jarraitzen du egoten, egon da itunpeko hezkuntzan baita ere uda bukaerar arte, egon da eta jarraitzen dugu osasunbideen baita ere mobilizazioekin eta karrera profesionala inguruan zenbait aldarrikapenekin, ezgaitasun sektorean, erresidentzietan, esku hartze sozialean, ogasunean, orain espezialistas de apoyo educativo baita ere grebara joango dira, orduan ikusten dugu sektore publikoko ambito asko direla, oraintxe bertan mobilizatzen ari direnak eta kalitate hori eta lan baldintzen hobekuntza bat exigitzen ari direna. Esan bezala, atzo onartu ziren 2025ko aurrekontuak eta zer esaten dute hauek? Oso linea kontinuista daukate edo dauka akordio honek lan baldintzen inguruan ari naiz. Uste dut aurrekontuen inguruan luze hitz egin daiteke eta horri buruz hitz egingo dugu Nafarroan eta elak egingo du irakurketa bat aurrekontuen inguruan pixkat aspektu guztiak landuz. Orain ezinezkoa izango zelako oso zabala delako eta gai asko jorratzen direlako noski. Baina lan baldintzen inguruan, bai esan dezakegu zerbitzu publikoen lan baldintzen inguruan ari naiz. Hor, aipatzen dena da, gobernuak hartuko duela konpromisoa hitzarmenak aurrera atera daitezen, erresidentzietan, esku hartze sozialan eta ezgaitasunean, hiru sektore hauetan oraintxe bertan negoziazio kolektiboa irekia dago hitzarmen sektorialetarako, eta orduan, gobernuak eta EH Bilduk sinatutako akordio horretan esaten dute gobernuak prioridadea baino gehiago konpromisoa hartuko duela hauek aurrera atera daitezen. Ez dago partida presupuestario berezirik edo ez da aurre ikusten behintzat hauek aurrera eramateko. Aipatzen da konpromisoa hartzen duela bertan edo sektore hauetako hitzarmena aurrera eramateko, ulertzen genuen orain arte konpromiso hori ere existitzen zela, ez dakigu bestela orain arte gobernuak zer egin duen edo oso urrun egon dela egin beharko luken lan horretatik. Erresidentzietako hitzarmena 2021ko maiatzen hasi ginen negoziatzen, osea, ia kasi 4 urte dira eta 4 urte hauetan Nafarroako gobernuari egin dizkiogun interpelazioak etengabeak izan dira eta gainera negoziazio mailetan Nafarroako gobernua esertzen da, osea, badaki zeintzu diren langileen aldarrikapenak eta harritzen gaitu pixka konpromiso hori orain horri batean idazteak, ez? Osea, konpromisoa baino gehiago garbi dago langileek zer nahi duten eta hori partia presupuestaria zehatz batzuk dira.
Eta gero bestalde, hezkuntza publikoko aldarrikapenen inguruan ratioen aipamen bat egiten da, baina ez da ratioak jaisteko konpromisorik hartzen, modu zehatzean esaten da aztertuko dela, baina ez dago konpromiso zehatzi. Eta hezkuntzan ratioen zen aldarrikapenetako bat, baina noski beste aldarrikapen asko daude greba dinamika hontan, eta horiek ez dira hartzen, edo ez dira onartzen, edo ez dira aurre ikusten. Orduan, ikusten dugu bai erresidentzia eta bai hezkuntzan hartuta bi gai hauek ze hezkuntzako grebatzo izan zen eta elatik. Erresidentzietako sektorean joan den astean greba bat konbokatu genuen, orduan oso oraingo gaiak dira, eta pentsatzen genuen edo ulertuko zuela gobernuak eta EH Bilduk aurrekontuak onartzerako momentu honetan, behintzat gai hauei erantzuna eman behar zitzaiela. Eta oraingoz, edo akordio honetan ikusten dugu, ez dagoela espero genuen erantzunik, eta ez dagoela erantzunik borroka horiek edo mobilizazio horiek eskatzen dutena edo geldiarazteko edo bertan bera uzteko. Eta zaharretxeen langileen lan hitzarmenaren inguruan zerbait aipatzen da? Zaharretxeen inguruan hori esaten dena da, interbentzio eskuhartze sozial eta ezgaitasunaren sektoreetaz gain, erresidentzietakoa zaharregoitzena da hirugarren sektore hori esaten dena gobernuak konpromiso hartzen duela edo aurrera eramateko hitzarmen hauek edo negoziazioan aurrera egiteko. Hori aipatzen den bakarra. Baina, guk egiten ditugun aldarrikapenak oso zehatzak dira, aspalditik ezagutzen ditu gobernuak eta hau aurrera ateratzeak edo hitzarmena sinagarri izateko baldintzak eskaintzea Nafarroako gobernuaren esku dago eta badirudi aurrekontu hauek ez dutela aurre ikusi edo hitzarmen horren edukirik edo ez dutela ikusi edo aurre ikusi hitzarmen hori sinatzeko borondaterik. Haien aldetik esan nahi dut, bestela partia presupuestario batzuk behar dira eta horiek ez daude aurre ikusiak. Eta orain behin sinatuak daudela, zer daukagu egitekorik? Guk orain aurre akordioa sinatu dago, gaur badirudi parlamentura eramango direla aurrekontuak, gero emendakinak aurkezteko aukera edo beta edo denbora dago, ez aurre ikusten da akordioan berean. Orduan ikusiko dugu emendakin horien bitartez ezin dute izan erroko aldaketak ze emendakinak diru zehatz bat dute eta ezingo lirateke gure aldarrikapen guztiak emendakin bidez bideratu, ez? Baina bai iruditzen zaigu oraindik garaiz gaudela aurrekontu hauek baldintzatzeko, saiatzeko behintzat, eta aldugun bide zidorretatik joatea lortzeko hainbestetan kalean aldarrikatu duguna, ez? Beti dugun askotan zerbitzu publikoen aldarrikapenetan behintzat interpelazio zuzena egiten diogu aurrekontuei iruditzen zaigulako dagoen erraminta aldarrikapen hauek edo aurrera eramateko eta eskatzen dena edo eskatzen denari babes ekonomikoa emateko bideragarri izan dadin edo daitezen gure aldarrikapenak. Orduan, instrumentu hau oraindik ez direnez onartu aurrekontua 2022ko aurrekontuak aprobetxatu behar dugu ahalik eta gehien kaleko aldarrikapenen bitartez, greben bitartez eta dauzkagun medio guztien bitartez alderdi politikoak konbentzitzeko aurrekontuetan sartzeko gure eskariak eta gure exigentziak. Eta zerbait pentsatu duzu bildu zarete edo oraindik ez? Karo, guk sektoreka lanketa egiten ari gara, bakoitzak bere erritmoa dauka eta guk jarraituko dugu sektore bakoitzean gure bidea egiten. Bai aurre ikusten dugu, ELA sindikatu bezala Nafarroan erantzun bat ematea, bai idatziz eta bai mobilizazio bitartez aurrekontuei. Orain prestatzen ari gara publiko egingo dugu,
eguna eta pixkate zein den gure asmoa, baina garbi dago ezin dugula geratu ezer egin gabe gure horren beste aldarrikapen kontuan hartzen ez dituen aurrekontu batzuk onartzen diren momentuan. Izaia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo hemendik zerbait esan? Esango nuke momentu paregabean gaudela aurrekontu batzuk onartzeko non zerbitzu publikoen defentsak eduki dezaken lehentasuna. Uste dut, pozgarria dela UPN-ek ez baldintzatzea azkeneko hamarkada honetan aurrekontuak, eta uste dut 10 urte ondoren, uste dugu, elatik 10 urte ondoren badela garaia beste aurrekontu batzuk edukitzeko, beste fiskalidade bat edukitzeko, eta zerbitzu publikoek behar duten partia presupuestarioa emateko. Hezkuntza, osasunbidea gainotzeko zerbitzu publiko guztiek ditugun kalkuluen arabera beharko lukete dutena baino gastu sozial, gastu presupuestario gehiago gure Europar bataz besteko horretara edo iritsi ahal izateko. Ordura arte, dirurik gabe eta partida presupuestario hori gabe egiten ari garena hori da, behin-behinekotasunak hor egiten du, soldata eta erosalmenak bera egiten du, eta itxaron zerrende gora egiten dute. Orduan, ezin dugu dialektikoki jarraitu defendatzen zerbitzu publikoen defentsa horretan, ez baldin bada, edo hori ez baldin badator aurrekontu batzuekin edo babestua. Edo ez baldin badator beste neurri ekonomiko batzuekin babestua, neurri politikoekin baita ere, baina aurrekontu hauek aukera ona izan daitezke langile publikoek eskatzen duten horri babesa emateko. Izai, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den, eta ea lortzen dituzuen zuen eta denen helburuak. Bale, eskerrik asko zuei. Gaurkoz, hau izan darena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Ondo bukatu eguna. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Belateko tunela berriro zabalduko da osteguna arratsaldean urriaren 31an. Oskar Txibilte lurralde kohesiorako kontseilariak abuztuan iragarri zuen bezala. Orduan lur erauzketa lanek itxi egin behar izan zutela adierazi zuen bide segurtasuna bermatzeko. Une honetan, bikoizte lanen aurrerapenari esker, Nafarroko trafikoarentzat funtsezko den azpiegitura hori modu seguruagoan berriz ere zirkulatzen has daiteke. Hemendik aintzinera Belateko tunelean beste mozketa edo itxitura zehaz batzuk egin behar badira, obrak egiteko prozesuan behar bezala jakinaraziko zaietoki erakundei eta herritarrei kanal ofizialen bidez, eta zirkulazioa 1210 errepidetik desbideratuko da. 121 errepidea itxita egon den garai hontan iparraldeko ahoan aurrera egin da bigarren tunelaren induzketan. Gaur egun 25 metro zulatu dira eta hoiei babes bizeraren 10 metroak gehitu behar zaizkie. Araztegiaren eraikuntza ere bukatu da. Araztegi hori prestatuta dago galeriako obretatik eta haren eta araztegiaren arteko azaleko jariatze uretik datorren ura jasotzeko. Eta Goldaburu errekan isurtzen den urak Kantauriko Konfederazio Hidrografikoak ezarritako mugak betetzen dituela bermatzen du. Hegoaldeko ahoan esku hartzeak lur erauzketa fasean daude. Tunel berria eraikitzeko behar diren induzketak hasteko. 121 A errepidea ixtean, Desmontea 2 izeneko ezpondaren zati handi bat induzkatu da. 15 metroko altuerakoa, gaur egungo errepidearen azpian,
dagoena luzatzen duen zeharkako drenatze obra bat jarri da, eta transformazio zentroa babestu da, tunelaren instalazioen zati bat eta tunel berriaren enboila hartzen dituena. Tunelaren barruan egin beharreko lanei dagokionez ibilgailuen pasabidea eten dela aprobetxatuz seinaleak eta segurtasuna hobetu dira. Bertzea bertze, zuntz optikoko sare bat instalatu da komunikazio fidagarriak ziurtatzeko. Funtzionatzen ez zuten luminariak berritu dira eta bideozaintza sistemaren 31 kamera analogiko zarren ordez 57 kamera berri jarri dira IP teknologiarekin, ezagutzeo adimenduna ahalbidetzeko. Inzidenteak automatikoki detektatzeko sistema berri bat ere instalatu da, adimen artifizialean oinarritua. Sistema horren barruan sartzen dira bertzea bertze, ibilgailu atxilotuen edo kontrazantzuen detekzioa, eta aukera emango du errepideen konservazioko kontrol zentroa automatikoki ohartarazteko tunelaren barruko edozin goraberaren aurrean eta horrela erantzun azkar emateko. Gainera, suteak itzaltzeko sistemen armairuak eta sos zutoinak egokitu eta margotu dira, eta larrialdi ekipuen seinalaztapen elementuak ordeztu dira. Halaber, bazterbideetako seinaleak egokitu dira, seinale vertikal eta horizontal berrien bidez, gidarientzat argitasun handiagoa egon dadin. Jarduketa horiek Nafarroko tunelak eguneratzeko plan integralaren parte dira, azpiegitura horiek modernizatzeko eta Europako segurtasun araudietara egokitzeko. 2025 Nafarroko aurrekontu orokorren proiektuan ia 40 milioi euro bideratuko dira Belateko eta Almandozko tunelak egiteko.